gaur ernaikoak sartu gara Gasteizko fabrika huts batean, okupatu dugu fabrika hau. Hamarnaka gaztek alde batetik prekarietatea salatzeko, gazte prekarietatea salatzeko, eta beste alde batetik alternatiben eraikuntzan beste pauso bat aurrera egiteko. Batez ere aipatzea ikasturte honetan hasi genuen bizitzeko jaio gara dinamika, eta horren baitan hainbat hitzaldi zein tailer desberdinak burutu ditugu, eta dinamika horren baitan hasi ginen egiten Ostiralak okupatuz proiektua, eta prekarietatearen erantzuleak markatu genituen. Hala nola Caja Vital, Zantzugaita bat edo Lanbide, eta gaur burujabetzara salto bat eginez, lantegia okupatzea erabaki dugu, gure alternatibak eraikitzen. Eta gaur 24 orduz burujabe ideia aurrera eramateko 24 handi bat prestatu dugu, egun osokoa. Tailerrak, kontzertuak eta hitzaldiak daudena, eta animatzen dugu gazteri guztia hona etortzera.